Txikidanik aita ikusi diat tindatzen eta margoketan. Naturalki edo hasi nuk arteder ikasketetan. Orduan egin diat lehenik Baionako arteder eskolan, prepa urte bat, eta gero izanuk Lyonen arteder eskolan. Eta han 3 urte egin, eta gero Leioan, azken urteak Euskal Herriko Unibertsitatean, egin ditut artederetan ere. Duela 13 urte inguru hartu zuen Petxe Etxeberriak bere aita Gonzaloren segida Mendikotako Uztaro atelierrean. Larumatero badira kurtsoak hemen, adin guzietatik bada 10 urtetatik, kasik 70 urte arte. Eta dozena bat ikasle bada, batzutan gehiago. Lantzen duguna da marrazkia gehien bat, marrazkia, tindaketa eta eskultura ere, pixka bat. Eta helburua da plazera hartzea 3 ordu horietan. Teknika pixka bat lantzen dugu, hori bai, beti marrazkiarekin gehien bat. Baina gero helburua da kurtso bakoitzean, ikasle bakoitzeak margo bat egitea edo sorkuntza bat egitea. Margoketan eta marrazkian eta niz pixka bat, baina ni gehiago interesatzen niz grafismoari edo bideogintzari, eta hortan ari nuk. Batez ere eskoletan, pedagogia lantzen ikasleekin, eskoletan baina baita ere musika taldeekin, bideoak lantzen. Anitzetan askatasun osoa emaiten didate, eta hori eskertzekoa da. Adibidez hor Siberhutzentzat egin dut bideoklip bat, eta hortan libertate osoa utzi didate, eta hori aniz maite duz, eta parada bada ere gure sorkuntzaren egiteko. Jan nahi du, aldi guziz bideoak lantzean bideoklipetan edo, beti saiatzen ez teknika berrien bilatzen edo pusatzen hau txerkatzea ene baitatik sorkuntza mailan eta... Eta sorkuntza hori ez da mugatzen bideogintzara edo hobeto esan da, teknika eta disiplina anitz uztartzen ditu Etxebarriak bideoak egiterako garaian. Adibidez hau da Pantxix Bidarrek atera zuen diskarentzat egin ginuen grafismoa, diseinua, eta egin ginuen baita ere bideoklipa. Eta hor bideoklipan adibidez animazioa landu ginuen aitarekin, irudiz irudi egina. Eta hori adibidez da lehen aipatzen nuen teknika bilaketa hortan, hori ez ginuen sekulan landu eta bideoklipa aukera bat izan zen beste teknika baten deskubritzeko. Eta hainitzetan ideia da teknika desberdinen lantzea, orduan bideoklipetan gelditzeko egin ginuena Spartak Dementziala taldearentzat. Bideoklipa hortan adibidez, bada bideoa prefosta, baina idea zen lantzea, mozorroen lantzea ere. Masken lantzea eta bideogintza parada bat izatea gauza desberdinen lantzeko. Baina bideoklipak bakarrik ez, labur metraiak ere baliatu izan ditu disiplina anitzak uztartzeko. Joan den urtean egin baitut labur metrai bat, oio gorri detzen dena. Eta labur metrai horrentzat behar nituen maketa batzu egin, mendiak mugitzen balira bezala erakusteko. Eta beraz, orduan hasi nintzen maketa hauen egiten. Gero egan behar da nik bideogintzan eskoletan eta hainitzetan erabiltzen dut maketa aurrek ere landu dezaten. Hainitzetan bideo kurtso bat emaitean eskolan, aurrak hasten dira historia bat asmatzen, antzesten hasten dira, gero antzestean fondo berde aintzinean filmatzen ditut, eta gero maketak egiten dituzte ere. Hola, maketetan integratzeko haien burua edo... Eta ez ikasleekin bakarrik, tailerrak modu zabalagoan ere egin izan dituzte, Robinson proiektuak kasu. Elbarrituen dako nalkarte bada hori, eta landesetan eta biarnoan baituzte egoitzak. Eta guk aitarekin eta Patxilazka jai argazkilariarekin arte tailerak eraman dituguan, argazki gintzan, margolaritzan eta nik bideo gintzan. Eta idea zen prefosta plazera hartzea artea egitean, baina gero ere edizio baten sortzea. Beraz hori beti buruan badugu, izan dadin aurrekin edo beste publikoekin, sorkuntza egitea, plazera hartzea, baina gero bukaeran emaitza artistiko baten ukaiteko. Eta oroitzapenen gordailu izaten dira ere egiten dituzten afitxak. Gehien bat Siberuan diren festival edo ekintza desberdinentzat. Afitxetan ere ez dugu ordenagailuzko teknika lantzen. Beti xatzen dugu beti marrazkia edo tindua lantzea. Eta gero hori ordenagailuarekin moldatzea. Beste adibide bat ere hau da aita Gonzalo Etxebarriak eta Elian Hegeapal argazkilariak egin zuten erakusketa bat, duela gutia atajatzen, mozorro deitzen zena. Eta erakusketa hortan, baziren Elianen argazkiak iauterietan hartuak, eta horiek aitaren marrazkiekin, marrazkien ondoan, ezagiak,
Eta hau adibidez da egin dugun katalogoa. Idea ez da komertzioa egitea horrekin da ateratzea edizio polit bat eta antzirenentzat. Arteak terapiatik ere baduelako. Margolaritzan aritzea denentzat gauza ona da. Hori segura da izan aur edo heldu. Yoga terapia bat bezala izaten alduk. Eta ahazten du burua eta marrazten ari izaraik edo tindaketan. Nuk zen mementu bat pasatzen duk. Eta mendikotatik, zuberoatik, horretan jarraituko du Petxek gu guztion gozamen eta terapiarako. Ikusentzuleok berriki Xiberrutz taldearen gerla kantarako egin duen bideoklipa honekin doakizue gure gaurko agurra. Izan ongi eta bihar arte.